Euskal Herriko mendi kirolarien talde bat sortu dugu, preso eta ieslariak pairatzen dituzten eskubide urraketekin bukatzeko konprometituak gaudenak. Gure jardunak herritik urruntzera eramaten gaitu askotan, eta gizarteko arazoetan konponbiderantz aktibo izatea zailtzen digu. Hala ere, herri honetan ematen ari den preso eta ieslarien giza eskubideen urraketaz kontziente gara eta irmoki salatzen dugu. Hau dela eta, bakoitzak bere harritxoa jarri behar duen sare herritarra sortzen ari den unean, guk mendiko kirolariok maila gorenetik xumeenera gure eremura aldarrikapen hau eraman nahi dugu. Kalean egiteko aukera ez duguna gailurretara eramanez. Horretarako, gure aldarriarekin bat egiten duen ororen harritxoa eskatzen dugu, harkaitza handi bat bihurtzeko asmoz. Honela, gure dinamika publikoa egiteragoaz. Mendiko kirolari, laguntalde, menditalde, norbanako, bidali zure argazkia, egin zure bideoa, edo idatzi artikulu bat eta bidali mendira ekimenaren helbidera. Mendira zoazela, eraman zure logoa. Eskalatzera zoazela, eraman zure logoa. Atera argazkia, egin zure bideoa eta urriaren 11ean harkaitz izugarri hori irudikatuko dugu denon artean. Horretarako, norbanako bakoitzak egin dezakeena garrantzitsua da. Keinu edota ahalegin txikienetik handienera, gauza asko egin ditzakegu eta guztiak izango dira baliotsu. Sakabanaketarekin amaitzeko, herritarren aktibazioa baita gakoa. Gure eremutik ere, euskal preso eta ieslariak etxeratuko dituen sare herritar anitz eta zabal bat ehunduko dugu, eta bide lagun nahi zaitugu. Konponbidearen bidean, sakabanaketarekin amaitzea da lehenengo aldapa, eta denak etxeratzea gailurra. Egin zure bidea gailurrera iristeko.